Ani naia Zubeldia naiz, ziburutaja beraz, ara ofizioz itzultzailea naiz, eta gero musikan ibiltzen naiz bereziki. Kantuak idazten ditut aspalditik, olerkiak ere idatzi ditut berriki, eta hau izango da nire lehen parada ipuin luzeago bat idazteko, edo argitaratzeko behintzat. Larrabetzu Bizkaiko herri txiki bat da, 2000 biztanle ingurukoa. Herri euskalduna da eta gure erronka horri eustea da. Herri euskalduna izanik, euskera sustatzea eta euskeraz gero eta gehiago egitea. Euskera eta euskal kultura sustatzea ere bai, hori dira gure erronkan. Emoziorik sentitzen ez duen musikari baten ipuina izanen dela. Hala, berak ez du ezer sentitzen, baina oso biolin jole ona da eta jendeari emozio, animaleko emozioak sogarazten dizkio, baina berak ez du bitxik sentitzen. Hala, pixka talde absurdoa edo eman nahi nioke ipuñari, eta gero ona lajabetzura iritsiko delarik, holako emozio uolde bat edo gertatuko da. Geuretik sortua bezalako egitasmoak esango nuke inoiz, beti dira. Garrantzitsu baino beharrezko eta sasoiotan inoiz baino gehiago esango nuke. Batetik euskarari ere egiten diolako ekarpena, zelan ez. Euskal Herria aintzat hartzen du eta euskaraz sortzen du eta sortzaile eskaintzen die gainera euren lanak azaleratzeko edo argitaratzeko modua, plaza eskaintzen die. Eta hori funtsezkoa da, bai, euskal kulturak eta euskal sorkuntzak aurrera egin dezan. Bai, iruditzen zait geuretik sortuak ekimena zinez eskertzekoa dela eta zinez beharrezkoak direla olako ekimenak, ze sortzaile guziak, artista, musikari, idazle, behar dutena da, denbora da, eta gaurko munduan ez da egesa denbora dedikatzea justu sorkuntzari. Kasik heroikoa dela ere ejango nuke, ze hainbeste ekintza, hainbeste informazioa, hainbeste mugimendu dagoen momentuan gelditzea eta sortzea ez da egesa, beraz holako ekimenek hori ematen dute, euskarari lekua ematen diote, euskal kultura zabaltzen laguntzen dute, eta gainera orain pandemia garaiuntan ez da egesa kultura biziaraztea, kontzertuak antolatzea, emanaldiak antolatzea ez da egesa, egonaldiak behintzat egin daitezke, ez baita jendetza beharrik, justuki isolazio momentuak baitira, beraz justuki iruditzen zait momentu ezin hobea egonaldiak behintzat egiteko aukera emateko, eta beraz bai, zinez eskertzekoa da.